Gernika Lumoko Bakearen Museoan iragarri da Euskadi eta Palestinaren arteko lagunartekoa. Norgehiagoka hau Samamesen jokatuko dabe, Semendiaren 15ean arratsaldeko 8:30 eta sarreren salmentatik bildutakoaren 100% Gazako zerrendan lan egiten daben erakunde humanitarioentzat izango dela jakinarazi dabe. Prentsaurrekoan, besteak beste, Jose Maria Gorroño, Gernika Lumoko alkatea, Palestinako jokalaria dan Yasser Hamed, edo Euskal Federazioaren presidentea den Iker Goñi izan dira. Futboleko Palestinako Federazioaren presidentea dan Jibril Tayouf izateaz gain. Gernikako Bakearen Museo honek gure memoria historikoa eta konpromisu etikoa uztartzen ditu. Eta guretzat gaurko ekitaldia etxe honetan aurkeztea oso esanguratsua da. Ondo etorriek Euskadiko Futbol Federazioko presidentie Iker Goñi jauna, Palestinako Futbol Federazioko presidentie Jibril Radou jauna, eta vicepresidentie Susan Zabaldi Andrea. Eta Yasser Hamed, Palestinako jokalari euskaldune. Gaza zuten dau, gure begizen aurrien, eta inok ez deu hau geratzen. Ez boterea dekenak, ez demokrazia defendatzen duela esaten dauenak. Elkartasuna eta bakea adieraztea da, eta espero dugu lortzea. Eta azkenean gu bakearen bosgorailoa gara, eta zerbait ahaztezina izango da. Bide batez, gurekin bat egiten duzuen persona eta taldei ere eskerrak eman nahi dizkizuegu. Batetik neurri handi batean profesionalak eta profesionalak diren klubak Euskal Selekzioaren partiduak posible egiten dituztenak hain zuzen ere. Eta bestetik, amaterrak diren Areto Futboleko Gernikako lagunak eta Gernika Futbol taldea gaur gure futbolaren lagin bezala etorri direlako.